unibertsitatea dago, baina gizarte hezitzaileen elkargoak ere parte hartzen du, beste erakunde askok parte hartzen dute, eta beti esaten dugu, ez da, Euskal Herriko Unibertsitatearen helburuetako bat dela gizartearekin eta gizartearentzat hainbat ekitaldi, ekimen egitea, ez da, bigarren mailakoa gure leloa eta emantazabalzazu hori, ez da, orduan, ekitaldi honek bat egiten du ehuneko ehunean gure lelo horrekin emantazabalzazu horrekin, baina beste hainbat gauza azpimarratu nahiko nituzke ere alde batetik Bilboko Hezkuntza Fakultateak beti adierazten duen gizarte konpromezu hori, ez da? Hainbat ekitaldi eta hainbat ekintzetan hori islatu egiten da, naiz hasiko hemen zerrendatzen, baina zuek badakizue oso ondo zenbat gauza egiten dituzuen, gizartearekin lotuta eta hori azpimarragarria da. Bigarren elementu bat eta oso garrantzitsua guretzat ikasleen implikazioa, ezta? Hor publiko bezala daude, baina hemen ere lanean dihardute, gero parte hartuko dute eta guretzat oso pozgarria da ikustea ikasleen konpromezu hori ez direla mugatzen klasera jutea, geletan egotea, entzutea eta izaera aktibo hori ere islatu egiten dutela, hori ere azpimarragarria da eta aipatu beharrekoa. Eta eman dezake bigarren mailako kontu bat dela, baina zuk aipatu duzun bezala, azken 2 urte hauetan Mikel Laboa plazan. Hau uste ere garrantzitsua dela, ez? Bizitza ematea kampusari, zuentzat ere ikusgarritasun hori izatea, jendeak ezagutu dezan zenolako proiektua daukazuen ODS-en inguruan eta zenolako proiektu pedagogikoa eta hori uste dut ere garrantzitsua dela, ez da? Erderaz esaten den bezala, no hay dos sin tres, eta zentzu horretan, espero dut urren urtean ere gonbidatzea izan ezkero, mil esker benetan. Eskerrik asko Gorka, bai, guretzako erronka bada, ona etortzea, ez da erraza, baina egia da, urtetik urtera ere, egiten dugunean saioa, gero beti urtetzen garela, ez? Beti uste dugu txartu urtengo dela, baina beti... Ez da, bai. Eskerrak eman, ez da, hemen hurbiltzen adiren ikasleei, gero eta gehiago datoz, ez da, eta gonbidatu ere gaurkoan daukagun saio oso luze izango dela, baina tarteka eduko ditugula hainbat erakunde. Eta horretan beti bidelagun elkargoa, ez da, Aitor? Bai, egunon, mila esker gomendatxegatik. Eta azteko, elkargoaren presidente berriaren azalmena edo bakamena bilatzen dizuez, bere lana dela eta ezin izan du etorri saioa laderaz, aurtengo presidente berria, lortu du gobernu batzorde berria, eta berak ezin izan du ona etorri, baina bere izenean etorri gara zurekin hurbil egoteko. Gorkak esan duen bezala, guretzat elkargoaren txat garrantzen dira du horrelako ekintzak. Garapen, jasangarri helburu nagusiak gizarte eta hiri inklusiboak, baita kalitatezko formakuntza bermatzea eta helburu nagusi horiek elkargoarentzat garrantzi handia du. Eta horregatik, Espero dugu, bazkaldu ahal izatea. Niri tokatzen zait, gizarte hezkuntzako gradu koordinatzaile bezala, eta, ekintzaile, antolatzaile eta hori, esatea, hori, ja ez dela ametsa, ametsa ja bat bihurtu dela, ja 3. urtea, 2. hemen zuk esan duzun bezala, eta, momentu importante bat da, eta, etortzen zaidana da, arro egotea, gure ikasleaz. Gizarte hezkuntzako
ikasleak aurrera eman dute erronka honekin, antolakuntzan, orain aurrera eramaten, eta ere sare sozialetan zabaltzen. Oso importantea da, bere prozesuan, eta bueno, baina ez da erreza. Horregatik, mila esker eta aurrera. Eta ere, hori, ere graduko irakasle batzuk, hortik daudenak, lortu dugu lau kurtsoetan, dinamizatzea ikasle desberdinak, lehenengo kurtsototik gralera, arte, eta oso importantea. Baina, bereziki, arro hori, gizarte hezkuntzako graduan urte hauetan lortu dugun sarea edo ereki dugun sare bat, erakundeekin, zerbitzuekin, profesional eta parte hartzaileekin. Eta gaur, isladatzen da. Aipatuko dut, hori, Elkargoa, Kopera, Fundación Síndrome de Down, Barakaldoko Gitzarri Gazte Zerbitzuko Profesionalak, Otxarkoagoko Institutu batetik 17 ikasle etorriko dira, Gorabide, Fekor, EHUko Berdintasun Zuzendaritza, Leioako Udelaren herrigune ekimena, Emaus, Soberania Alimentaria, Egoa, Palestinaren aldeko EHUko sarea potentea hori guztiak hemen egotea, eta gurekin bide hau egitea. Bai, eta gainera, aipatu barro, gralak aipatu dituzu, eta aipatu barra dago ere, pasan astean eukigen duen berri bat, ikasle bat daukagu Gaztempatia programarekin doala Salvadorrera, eta irratia eramango du Salvadorrera. Hango emakumeekin irrati proiektu baten parte hartuko du, eta bai, Odesi irratia Salvadorren egongo da presente aurten ere. Gero eta urrunago. Gero eta urrunago, goaz. Egunon urtza, Egunon, ondo. Bueno, pizkatxo eta hasi gara, ez da? Horgak eta aitorrek egiten da. Bilboko Hezkuntza Fakultatetik zelan ikusten duzu irratia? Bueno, guretzat gore bada irrati hau, eta gore bada Laboa plazan egotea irrati hau, eta fakultatetik kanpora ere, kampus osoan entzutea, Bizkaiko kampusean. Eta posik gaude aurrera doalako. Hori bai, ari gara pentsatzen, ia tokitxo bat bilatzen diogun fakultatean. Gorkarekin jait. Zaten bezala por alusiones directak. Eta, bueno, badakizu ez, lehen aipatu dudan bezala, kampuserako horrelako ekimenak egoteak oso garrantzitsuak direla, alden einean beti babestu egingo ditugula, orduan, bueno, aztertu egingo dugu eta aukerak izan ezkero noski leku egokia eta duina izango duzuela. Oso ondo, Gorka, gu posten gara, bakizuku lan egiteko prest beti, ez da, eta gauza mugitzeko prest, baina behar dugu txokotxo bat, ez delan, dena, ez dakigu ja nun gorde, nire bulegoan jaztauka lekurik eta. Baina, bueno, gaurko hori daukagu saio oso potente bat, behingoz, kasi orduan hasi gara. Bai. Ez, baina ondo hasi gara. Bukatzen ari gara. Bukatzen ari gara jasarrera. Beraz, nik uste paso igual eman alge dugula, lehengo izango dira, ez da, ikasleak euko ditugu, ez da irra, lehengo blokean? Bai, igual ere gogoratzea, hori, eskerrak emotea fakultateari, eta Bizkaiko kampus errektore ordetzari, hori, azkenean hau ez da posible egitea laguntza horrekin. Eta ere, hori, ere Odesi irratia CBLeko partaidei, familiai, hori, ere, importantea da, sare hori, eta orain, gaur ere irakasle, AZP eta ikasle batzuk horre egongo direla. Eta azkena da gogoratzea sare sozialetan egongo garela, printzipioz jaztak dira Odesi irratia eta Gizarte Hezkuntza plazara, eta hori, jarraitzeko gonbidatzen zaituztegu, eta bai. Eta zabaltzeko. Eta streaming ere. Streaming ere, hori da. EHUko kanalean ere. Eta gero dena beti bezala, grabatuta edukiko dugu. Eta gure YouTubeko kanalea egoko dugu, ikusi ezin izan duten pertsonantzat, eukitzeko. Bai, igual azten gara, lehenengo blokearekin, Kopera eta lehenengo kurtsoko ikasle talde batekin. Mila esker. Venga, Eutsi esker.